Udazkenan bihotzen hasi ginen Kirola Euskeraz ekimena plazaratzen, okerrez panaiz azaroak 29 euritsu baten atea genuen lehenengo argazki ofiziala eta atxikimendu bilketari ekin genion. Eta ura izan zen guretzat lehenengo mugarria, bertan adierazpen bat aurkeztu gendun, guk ere gure kirol jarduera edo jarduera fisikoa gure hizkuntzan iteko gogoa, ilusioa eta asmoa agertzen genduna. Momentuz 70 bat atxikimendu edo jaso ditu idatzi edo adierazpen horrek. Herriko egoerara pixka bat gehiago hurbiltzeko eta elkarte ezberdinetan, zerbitzu publikotan edo kiroldegi udalek antolatutako kirol jardueratan ze egoera dagoen eta baita eskola kirola barne hartuta. Eta kirol esparru ezberdinetan ze testu inguru daukagun pixka bat zehatzago aztertzen juteko gure gaurko asmoa da herritar talde bat bildu geha eta hemen horren inguruko solasaldi bat izatea. Hortze ideia sortzen zaizkion galdera horretan. Eta zuek ezin Kirola egiten duzun guneetan euskaraz egitea da. Bai edo ez, erantzun beharko den. Ni egitzen ezen lagunari, euskaraz egiten dugu, eta talde handi daren, alde zula, beti euskalduna euskaraz egiten, beti jolazen beti. Euskaraz egiten da, errekirola abian. Hori da, egiten monitorea.